Zintzoak izan altzarete? Seguro? Eta gurasoa? Gurasoa, zuen aurrak zintzoak izan aldira? Orain, badakizue, goiz ohera, zapatak argitu, guretzako esne beroa, galleta eta zaldientzako berak pixka bat ez zuen eskerriko dugu. Gaua, guztia eta hotza dugu. Bueno, orain, zuekin egoteko tartetxoa izan dugu. Gero apeste garenean eta zerte garenean, lasai, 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 arguditu gabe,